Begira, Olaia? Zer? Eskultura hau? Abai? Eta? Erreportajearen hasiera grabatzeko aproposa, da? Egia da? Ea, eseri bankuan. Honela ondo? Bai. Pasa besoa atzetik. Honela? Primeran. Txaron, Zer gertatzen da? Pentsatzen ari nahi zer esan. Pentsatu, lasai. Badakit, Prest? bai. Hiru, bi, bat. Gasteizen gaude. Osteguna da. Jendeak parranda egingo du gaur? Zuk? Parranda egingo duzu gaur? Ez dut uste. Oso ona. Balio du? Bai. Orain benetako pertsona bat elkarrizketatuko dugu. Ja. Hementxe dugu parranda egingo duen gazte bat. Kaixo, zure izena? Kaixo, nire izena Eider da. Gasteiztarra zara? Ez, tuterakoa naiz, baina hemen ari naiz ikasten. Unibertsitatean. Hori da. Eta zer ari zara ikasten? Euskal filologia. Zaila da. Bueno, pixka bat, baina azterketa gainditu ditut. Zorionak? Kontatu, Eider, zer egiten duzu ostegunetan? Parranda. Beti, Normalean bai, klaseko lagunekin. eta zein da gaurko plana? Orain trikipoteoa, eta gero diskoteka batera. Ez da plan txarra, nik ere joan nahi dut. Atorri gurekin?